Ur ikasten. Ara, Ur, hor zaude? Azenario pastela egiten ari zara. Nire gogokoena. Zure gustukoena ere bada? Noski, azenario pastela oso goxoa da eta. Aizu, Ur, ikusi alduzu nor dagoen hor? Haien etxeetatik ikusten gaituzten haur guztiak dira. Begira zer pozik jarri den, Ur. Ilusio handia egiten diguzuek etorri izanak. Aizue, Urren mundu magikoa ezagutu nahi duzue? Bai, zer iruditzen zaizu, Ur? Zure mundu magikora bidaia dezakegu eta bertan pastela egiten amaitu. Mundu magikora teleportatzeko, zuen guztien laguntza beharko dugu. Hiru arte zenbatu behar dugu denok batera. Lagunduko diguzue? Bai? Goazen ba! 1, 2, 3. Ongi etorri, Urren mundu magikora. Hemen, zuen irudimena eta ametsak errealitate bihurtu daitezke. Mundu honetan dena delako posible. Eta zer egin dezakegu gure azenario pastela amaitzeko? Hori da! Labe magikoa erabil dezakegu, pastela gainean jarri behar dugu. Eta denok batera 10 arte zenbatu. 10era iristean, pastela egina egongo da. Lagunduko diguzue 10 arte zenbatzen lagunak? Bai, goazen ba! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Begira zein pastel polita eta handia. Eta zer usaino ona duen. Itzul gaitezen Urren gelara, jaki zoragarri honetaz gozatzera. Zuk jan behar duzu pastel guztia? Nirekin partekatuko duzu. Eskerrik asko, Ur. Eta eskerrik asko zuei ere. Zuen laguntzarik gabe, ezin izango genuen pastela bukatu. Urrengo kapituloan ikusiko dugu elkar. Laster arte. Ur ikasten. Kaixo lagunak. Momentu berenean iritsi zarete. Urretani fruta irabiaki bat prestatzear geunden. Lagunduko diguzue? Bai? Eta irabiakia prestatzeko Urren mundu magikora bidaiatuko dugu. Mundu magikora bidaia egin alizateko zuen laguntza behar dugu. Denon artean 3 arte kontatu dezagun. Ea ba, goazen. 1, 2, 3. Zein polita den Urren mundu magikoa. Hemen nahi dituzuen amets guztiak bete ditzakezue eta zuen irudimena aske utzi. Ara, ikusi duzue? Pantailan 3 zenbaki agertu dira. Zer esan nahiko dute? Badakit! Irabiakia egiteko fruta bakoitzetik zenbat fruta pieza hartu beharko ditugun adierazten dute. Lasai, Ur. Irabiakia egiten hasten garenean, arazorik gabe ulertuko duzu. Irabiakia egiteko, lehenbizi banana bat beharko dugu. Eta irudian, bat zenbakia aukeratzen dugunean, banana bat agertuko da pantaila magikoan. Hori da! Ikusten dut ulertu duzula. Ara, banana bat agertu da. Orain, 2 kiwi behar ditugu. Ikusten alduzu 2 zenbakia pantailan? Hori ez da 2 zenbakia. Urri lagundu aldi ezaiokezue? Zein da 2 zenbakia?
Hori da, oso ondo. Orain, bi kiwi dauzkagu. Orain, lau laranja geratzen zaizkigu. Pantailan lau zenbakia ikusten alduzu, Hau erraza izan da. Fruta guztiak dauzkagu jada. Eta orain, magia egingo dugu. Begira hor, gure irabiakia prestago. Eta irabiaki itzela da. Eskerrak partekatzeko izango dela. Itzul gaitezen zure gelara hor. Gure irabiakia dastatzeko irrikan nago. Ziur goxo-goxoa geratu dela. Mila esker zuen laguntzagatik lagunak. Hurrengo kapitulura arte. Ur ikasten. Kaixo ur, zeinen alai zauden. Piknik bat egingo duzulako zaude pozik. Ze divertigarria. Nola diozu? Gu ere zure piknikera gonbidaturik gaudela? Zer ondo? Zure mundu magikora joango algara barazkeen bila? Horrela, piknikerako entsalada goxo bat prestatu dezakegu. Mundu magikora bidaiatzeko zuen guztion laguntza beharko dugu. Denok batera 3 arte kontatu behar dugu. Lagunduko diguzue? Zer ondo? 1, 2, 3. Urren mundu magikora iritsi gara. Mundu honetan burura datorkizuen. Edo zer, errealitate bihurtuko da. Mundu magikoa delako. Entsalada prestatu ahal izateko, lehenengo 2 uraza hartuko ditugu. Kontatzen lagunduko diguzu, Bikain, goazen orduan. 1, eta 2, eta saskian sartuko ditugu. Konta ditzagun orain 7 eszenario. 1, 2, 3, 4, 5, 6 eta 7. Azkenik, lau tomate hartuko ditugu. 1, 2, 3 eta 4. Badauzkagu denak. Nola diozu? Tomate bat gehiago nahi duzu? Ongi da hor, tomateak oso gustuko dituzu ezta? Har dezagun tomate bat gehiago. Lehen, 4 tomate geneuzkan, eta bat gehiago hartu dugu. Beraz, zenbat tomate dauzkagu orain? Horri laguntzerik bai. 4 tomate geneuzkan, eta bat gehiago hartu dugu. Zenbat dauzkagu? Hori da, 5 tomate dauzkagu. Oso ondo. Begira hor, saskia bete-beterik dago. Entsalada goxo-goxoa prestatuko dugu gure piknikerako. Itzul gaitezen zure gelara. Zuek ere lagunak, zuen entsalada prestatu dezakezue eta piknika zuen familiarekin partekatu. Hurrengora arte lagunak! Gukapi. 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 Gukapi.
Gukapi.